Ekai Zenterrek proposatzen duen Fronte Demokratiko Antifasistaren eraikuntzak pandemiari edo txertaketari buruzko eztabaida zientifikoa gainditu behar du. Balorazio zientifikoa edozein dela ere, gero eta pertsona gehiagok sumatzen dute mendebaldeko elite korporatiboek prozesu hau erabili dutela, berrezarpen handia, deituriko proiektu politikoa inposatzeko. Proiektu horren oinarrian disidentziaren zapalketa eta askatasun zibilen murrizketa progresiboa daude. Eta hori da, hain zuzen, Fronte Demokratiko baten beharra azaleratzen duen elementu nagusia. Hala ere, pandemiaren kudeaketan gertatutako hainbat faktore funtsezkoak izango dira fronte hori indartzeko. Bereziki, osasun baimenen erabilera gero eta argiago agertzen da gizarte kontrolerako tresna gisa. Eta testuinguru horretan, txertoen 3. dosiak inflexio puntu bat markatu dezake, datozen hilabeteetan. 3. dosia herritar guztiei zabaltzen saiatuko dira. Baina jada oso zabalduta dagoen ideia bat dago. 3. dosia ez dela azkena izango. Txertoen eraginkortasuna denborarekin ahultzen dela onartuta, litekeena da 6 hilean behingo txertaketa eredu bat ezarri nahi izatea. Horregatik, 3. dosia funtsezko unea izan daiteke estrategia horretan. Une horretan, txertaketa prozesuan jarraitzen duen populazioaren ehunekoa nabarmen jaisteko arriskua dago. Eta horrek kolokan jarriko luke elite korporatiboek bilatzen duten kontrol eredua. Egoera horren aurrean, beldurra berriro aktibatzeko beharra sortzen da hurrengo hilabeteetan. Europan zehar izuaren diskurtsoa berriz edatzea espero da. Pandemiaren datuak edo ondorioak lehen planoan jarriz. Izu horren bigarren osagaia COVID pasea da formalki txertatu gabeko pertsonak zigortzeko tresna gisa aurkezten bada ere. Diskurtso honen arabera. Benetako funtzioa gizarte kontrola da ez soilik txertatu ez. Direnen gainean, baizik eta jada txertoa jaso dutenen gainean ere, helburua argia da. Herritarrak presiopean mantentzea, hurrengo dosiak onar ditzaten, eta horrela, kontrol sozial gero eta zorrotzago batean aurrera egitea. 3. dosia zabaltzeko kanpaina martxan jartzen denean, pandemia egoera normaldu samar batean badago eta COVID paserik ez badago, pertsona askok uko egin diezaiokete jarraitzeari. Logikak berak erakusten du hori ez dela onargarria estrategia hau gidatzen dutenentzat. Horregatik, beldurra ezinbesteko tresna bihurtzen da datuen bidez, mehatxuen bidez edo murrizketen bidez. Testuinguru horretan, Fronte Demokratiko Antifasistaren beharra gero eta ageriagoa da kultura eta hizkuntza politika sailak. Hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.